venga. Alex, tranquilo, venga, Luego tú, Bari. Tranquilo, venga. ¡Ánimo, Zelan goaz? Hora. Ostia, bizi urten dire. Bai, zautzu, hasieran beti urtetan dagoela, handa. Aberrian esaten dut korrenoaz. Bai. Lehenengo igoerak eta honan heldu arte eta igoera potentak eta paruko dire. Manteni hor da. Kontrolau, venga. Venga. Dale, suave, tranquilo, venga. Beti inertu urtetan da holan ritmo altuen, baina, denbora aurrerantza doan enean hartuko hori euren ritmo bat eta mantenituko hori horra, oseak. Ander, bueno, lehenengo tiro ya aguanto dut, Ya bajatu hori ritmoa, ya... Es que bestela esaten dut, me cago en Dios, ez dutxeta aguantetan. Claro, la cuadrilla guztitik, 6 baino goaz Bilborarte. Acabo de perder un vecino, 2 vecinos, el amigo del curro. Erreza joaten da taldean konversazio, berbaiten azkematen erreza joaten da horrek bakarrik eratu barik. El titán del monte que se no lo voy a perder y mi equipo que se joda un poco. Vamos, hostiales, que no llegamos. Anda que no falta nada todavía. ¡Corre el equipo, vamos! Nik Alexeri mobil bat itxiotzat motxilan, nik beste bat daukot, aplikazio bat deskargo dugu, ibilbidean zehaztasunek aukingo guz nondi norakoak eta momentu guztien dakigu, bera nondi izango dan. Horti ibilbidetik zehar, nik atera aldoaz, nondi zer daukon aurretik, komenta baldotze igoera bat dagoela, ritmoa bajatuteko, geha bigoteko. Vais muy rápido, Venga, Joseba. Ibilbidea naiz esatu ezagutu ez, badakizu norantza joan behar duzun, mendi baten referentzi puntu bat hartu eta referentzi gartzen ohitute dau. Nik uste lortuko dela GPS laguntza honegaz eta laguntza baripe bai. Girasoles, comiendo pipa. Vaya camino. ¡Vamos! ¡Me lo estoy pasando pipa! Hemen ikusten dugu dana, untxe bertan sartu de hor, Alex, bera izenda ganera hor, zulo bat sartu de. Zelan? ¡Hostia! Zulola, segi du? Konzentrazein Sabe, Taldean da, edan, Bai. Ánimo. Venga. Opa, venga. Itxura baten ondo ikusten da, ez? Indertzu eta ondo, lehenengo aurreko taldean parodeia segi duen da. Itxura baten indertzu da eta ikusten jako arpei honaz, ez da. Ikusten dugu zenan, Nafarroako Iruñako lautada hori itxi dauren atzean, igirten da zenan mendien sartute dauza, igoeran sartute dauzela, eta hasierako ritmo hori moteldute doaz, mintzek inderrak gordetan, zenan igoera bat daukien, sartzen dire Urbaz alderantza sartekotan dauz.